Eta gaurkoan Aizea Zamora padel jokalariarekin egoteko aukera izanen dugu, arratsaldean Aizea. Arratsaldean. Ongi etorri. Eskerrik asko. Bueno, duela gutxi izendapen bat izan duzu, Espainiako adin txikikoen federazioko entrenatzaile izendatu zaituzte, beraz albiste ona, zuretzako. Bai, oso ona, ezin sinetsi. Azkenean ez nuen espero olako deia izatea, egia da, hemen lan handia egin dugula adin txikikoekin eta egia da emaitza onak izan ditugula, baina egia da ez nuela espero ez olako dei bat izatea. Noiz eskaini zizuten izendapena? Duela 2 bat aste uste dut izan zela, irailaren 7. aste horretan edo gutxi gora bera, nin Nafarroako Padel Federazioan lan egiten dut, eta lanean negoen, da betiko moduan jefia etorri zen, egin behar genituen gauzak azaltzera, eta behin azalduta nerbilen, lanean, eta batean badaukagu albiste bat zuri esateko, deitu naute Espainiako selekziotik, behar dutela teknikari bat, eta zuan pentsatu dutela. Eta niola gehatu nintzen da. Eta hori, esan ziaten, datak, junbar nintzen justo aste artea zen da, ostiral horretan ia Madrilera kontzentrazio batera, eta hortikan pentsatu behar izan nuna da, 2 segundu, baietz esateko, eta ordundik hor gabiltza lanean. Lehenengo aldiz izanen da, ez? Bai, padeleko Espainiako selekzioan bai. Eta aldaketa handia, ardura handia? Bai, ni orain arte jokalari moduan egia da, mundialetan ibili naizela, beste kirol modu, pilotan, eta egia da esperientzia hori mundial batena badaukadala jokalari moduan, baina teknikari moduan nire lehenengo mundiala da. Orduan egia da, urduritasun pixka bat badaukadala, eta seguruenik, datak iritsiz gero, urduritasun hori pixkat handituko dela. Jokalari moduan aritzetik, beraz baduzu esperientzia hori, ez? Ez da zeo zer berria. Hoi da, esperientzia hori badauka, eta ere saiatuko nahi zaiei bazalarazten, ez? Egongo dira momentuak, urduritasun hori handituko dela, eta nire lana da, haiei nire esperientzian aldetik, eta saiatuko naiz pixkat lasaitzen, edo segun eta ze momentuetan pixkat laguntzen haiei, ez? Zein izango da zure eginkizun nagusia honetan? Selekzionadore bat dago, berak erabaki izan duela bere taldea, eta berarekin 2 teknikari egongo gara. Orduan gauza da nesken eta mutikoen txapelketa dagoela, eta 3 partida daudela modalitate bakoitzeko. Orduan 3 teknikari egongo gara, bakoitzak 2 kote batekin, eta coaching edo egingo diegu, egongo gara haiekin, bereien partiduetan, eta gero ere berari lagundiko diegu ze 2 kote jolastuko duten edo aukeratzen, ez? Azkenean egingo ditugu kasi 24 orduko lanak, alde batetik arduradun gauzak, hori da, eta kontrolatu behar ditugu, ordutegiak, dena markatu, eta gero egon barko gara pres, entrenamenduak, estiramenduak, beroketak ondaiteko, elikadura egokia haiek jateko edo dateko, azkenean haiek bere alasten dira jaten, hartu behar ez dituzten gauzak, eta azkenean horren inguruan, ez da gero noski txapelketan, partiduetan, eta azkenean edo zer gauzea behar badute edo, jakin ezaten edo, jendia badaukatela ez hori da, laguntza eskatzeko. Denen pentsatzen dut hobez dela ikasbidea moduko bat izanen, ez da? Ja gaztetxo hauek nahiko arduratsuak izanen dira maila horretara iritsita. Bai, eta badira, gainera taldean profesional moduan ibiltzen direnak, kasi denbora gehiago pasatzut etxetik kanpo etxean baino, eta hona iristeko esfortzu handia egin behar izan dute, Espainia mailan txapelketa asko jolastu, eta naiz eta gian batzuentzat hobi moduan izan da, sari bat izan, ez? Mundial batera joatea urte osoko lan egin eta gero bagia da azkenean behin puntu honetara iristean behar dezuna da urrean, nahi dezuna da irabazi, eta naiz eta denbora eduki ondo pasatzeko baita ere azkenean importantena da han egon, profesionala izan, gainera beraien atzetik gabiltza, rede sozialetan eta holako kontuetan kontu handia izan behar dutela, eta pixkat haiei laguntzen da bideratzen. Ze tokatu zaizu aste hauetan? Zer egin duzu? Bereziki haiei ezagutu. Ni azkenean Espainiako txapelketan beti egon naiz Nafarroko selekzioarekin,
Eta, bueno, egia da batzuk ezagutzen dituela, beste batzuk ez, eta, bueno, Madrilen kontzentrazio bat izan genuen, eta, bueno, nire helburua dozen nahiekin hitz egin, egon, eta, bueno, pixka konfiantza hartu ez. Eta, ordundik Espainiako txapelketa izan dugu Murtzian, baina Nafarroako nesken selekzioa txapeldunak izan ziren bigarren mailan, eta, bueno, haiekin egon naiz, hitz egiten, zer moduz bazen, haien entrenatzen, eta, bueno, eta momentu zain badaukagu gaina WhatsAppean talde bat, eta hor, bueno, denen artean, kontaktua, haien artean oso ondo ezagutzen dira, eta orduan, gure artean ere azkenian hor, pixkat ezagutzen da, hori mundialen eta konfiantza hori eukitzeko ez. Nola egiten duzue prestaketa lan guzti hori? Espainiako selekzioa izan da, pentsatzen dut bakoitza izanen dela gian punta batekoak. Hoi da, bai. Gainera txikikoak izan da, bai, azkenian, selekzionadoriak izan zen edo selekzioa egin zuena, ni sartu nintzen selekzionekin egina, eta egia da ia denak Espainiako hegoaldekoak direla. Orduan haiek egiten dutena da entrenatu haien entrenatzailearekin urte osoan, eta gu egia da esan diegula ez, mundiala dela leku pista batean, baina ez dagoela tetxorik edo ez dagoela dela aire librean, entrenatu behar dutela hor kanpoan, azkenean hor oso ezberdina dela, haizea, eguzkia dagoela, eta hortikan pixkat bideratu diegu nola entrenatu. Baina egia da azkenean gaur egungo entrenatzaile edo teknikarien maila oso altua dela, eta uste dut gainontzeko kiroletan bezala, behien entrenamenduek egite dituztela haien kabuz, eta gero gurekin, segun eta zer bilatzen dugun, beste gauza batzuk edo lantzen ditugu, ez? Bereziki, haien artean ez dutelako entrenatzen. Baina, egia da, bikoteak eta askotan direla bakoitza punta batekoak, eta gero nola Espainia mailan eta parte hartu duten ezagutzen direla, ez? Ezagutzen dira. Oso, nola egiten duzue aukeraketa hori? Badago zirkuito bat, Espainia mailan, badago alde batetik leku territorialetan edo klasifikatorioak, eta gero badago estatu mailan klasifikatu diren arteko txapelketa. Orduan, selekzionadore badago, non berak aukeratzen du nahi duen bezala selekzioa. Normalean da Espainiako txapelketa urrea lortu duena edo urtean zehar emaitza onak lortu dituenak, eta, egia da, han egoteko beharrezkoa dela txapelketa horietan edo parte hartzea. Oso ongi. Beraz, Malagan daukazue hurrengo hitzordua ez, urriaren 9-tik 15-era, ze txapelketa mota izanen da? Larun batean ja bagoazara, kontzentratzen gara, eta astelean erazten da txapelketa, eta arraroa da zen, aurten aldatu dute eta bi txapelketa mota daude. Alde batetik selekzioen artekoak, hori dela orain arte komentatu dugun bezala, selekzionadoreak erabakitetako taldea, eta hor, herrialdeen arteko txapelketa jokatuko da. Eta gero, asmatu dute open moduko bat, hori bakoitzak erabakiko du zertarako egin duten, baina hor parte har dezake nahi dutenek. Nahi dutenek, Nafarroatik jaisten dira batzuk jolastera, baina, egin dute hola open moduko bat, eta, egia da, Espainiako selekzioan daudenak edo ronda aurreratuagoetan daudela, eta gainontzekoak atzetik, orduan, baduaz irabazten da, irabazten dutenek azkenean jolasten dute selekzioan daudenen artean, eta gero egongo dira 2 munduko txapeldunak, alde batetik herrialdeen arteko eta beste alde batetik open. Orduan, ez dakit, uste dut dira pixka diru bateatzeko eta baina azkenean ez dagoelako mugatu eta netzako mundial batean olako txapelketa bat egotea eta ez egotea inongo mugarik pixka eta raroa iruditzen zait. Munduko txapelketari dagokionez aurre ikuspen duzue? Gure helburua... Nola ikusten dituzue aurkariak? Beti danik izan da Argentina padelean aurkaririk edo berena. Egia da, azkenean adin hauetan beti aldaketa handia daudela, batean ekartzen dutela kriston selekzioa, beste batzuetan ez dute ekartzen, orduan ez daude internazional mailan eta txapelketa ez dakizu nola etorriko diren gainontzeko herrialdeak. Baina, gure helburua da urrea irabaztea, bai nesken arteko txapelketa bai mutilen artekoan, da gero ikusiko da, seguruenik mutilen arteko txapelketan Argentina
nahiko selekzio potenteak garriko du. Orduan, a ber, Ikusiko da, ikusiko da. Prentsan aterako Hoi da. da. Bai, bozaketek aterako deno ez, baina bueno, espero dugu baiet. Zer komentatuko du ez, ez Bai, daitzari bakarrik Kataluniari buruz. Hoi da, futbolaren inguruan. Zer gehiago ere komentatu behar da. A ber, espero. Oso, ni primeran, zenbat urte izaten dituzte, normalean? Ba, bueno, gehiengoek 18 urte dituzte, aurten betiak, eta, ba, bueno, txikienak 14 izango dute gutxo bera. Beraz, tarte horretan. Hoi da, bai, egiten da infantil, kadete eta juniorreko kategorietan, eta, bueno, ba, hor segun ze, oza, beti jolastu dezakezu goiko kategorian, bera ezin dezu egin ordan, ba, guatera dezakegu adibidez kadete mailan, bi bikote bat juniorrean da besteak kadetean. Ordan, ba, bueno, horrekin ere jolastu behar dugu, segun eta aurkariak daukaten taldea, ba, bueno, gure estrategikoki pixkat ere bada. Maila asko aldatzen da, inoren arabera? Ba, berez, bai, normalian helduenak dira hobeto jolasten dutenen, esken artean gure bikote potentenak kadeteak dira. Osea, gainera munduko edo World Padel Tour edo dela zirkuito profesional ja parte hartze dute eta junior badia bi jokalari zerbait jolasten dutela, baina, bueno, berenak kadeteak dira. Orduan normalena da, helduenak izatia honenak, azkenean denbora gehiago darramatelako, baina, bueno, egia da, nesken artean, eta mutilen artean ere kadeteak oso fuerteak ditugula. Orduan, ba, ber, nola ateratzen den dena. Nafarrotik badugu ordezkaririk? Selekzioan ez, baina Open txapelketarako Espainiako selekzioak egiten duena da beste lau bat pertsona gonbidatu. Eta hor egiten duena da, hotela ordaindu, laguntza batzuk eman. Eta hor bai, dagoela Martina Fasio, jokalaria bekatua mundialera joateko. Eta, bueno, ez dago selekzioen barruan, baina bai dauka beka hori parte hartzeko. Azkenean, ez dago dirurik, eta, bueno, bintzat ara joatea eta gastu horiek edukitzea bida. Azkenean berare egon da mundialan sartzeko zorian, hor egon da mugan. Orduan, bueno, eta gainera lehenengo urtekoa da. Egon da urte bat baino gehiagokoekin parte hartzen. Orduan, oso albiste hona da beranentzat. Oso. Bueno, kontatu diguzu, entrenatzaile lanetan aritza zain ere, zu jokalaria ere bazarela, ez? Eta hurrengo urtean baduzuela hitzordu bat oso garrantzitsua. Bai, bueno, beste kirol batena palan daukago munduko txapelketa Bartzelonan, pilotakoa. Eta, bueno, prestatzen, ez? Hasi berria, behin ja porretatik bueltan, egia da nere burua daukadala ja urrian, 2018 urtuko urrian, eta baitu ala gogo handia, ez? Han parte hartzeko, gainera badaukator nere buruan nere gauzak, ez dut izango azkeneko mundiala, beste modalitate batzuetan, eta, uzten dute edo dirua, eta, egia da pilota munduan badirela modalitate asko, eta, mundial batean parte hartzean etzako kirol munduan gehiena da, eta, egia da aurreko munduko kopan ez nuela parte hartu paelen nemeilerako zirkuito profesionalean da badukadala gogori, ez? Egin nun hola pixkat oxigenatu nere burua eta bain badukat kriston gogoak, ez? Bartzelonako mundiala prestatzeko. Orain ere uste dut, okerrez alimanago eskupilotan ere antolatu da, ez? Txapelketa bat. Bai, orain, eskupilotan hasi dira, baina bereziki frontbolean dira diru guztia gastatzen, ez? Esan dezakegu. Horregatik esatut azkenean ni trinkete mailan jolasten duela Paleta Argentinan, pobreak garela, eta zeo zerkendu behar badute hortikan joango direla, orduan, netzako uste dut azkeneko mundiala izango dela, ojala ez eta baina aprobetxatu behar da azkeneko aukera, behintzat daudena jarraitu ezkero. Nik uste hori baino lehen eginen dugula elkarrizketaren bat. Beraz, sorte hon datorren astean, Malagako txapelketa horretan, irabazleak ateratzen zareten urrean lortzen duzuen eta mila esker, xaldan izateagatik. Eskerrik asko zuei.